Iñaki Errazkin zorionak hirugarren etapa gaur Iruñerreko itzulian eta postuangatik etapa irabazi gabe, itzulia irabazi gabe, bigarren generalen goi mailako maila eman duzu. Bai, nire objektiboa zehazan itzulia behintzat lehiatzia ezen azkenengo errepetxo alte eta baita laugarren postua itia, baino behintzat itzuli honetatik bigarren indet, etapa bat irabaziet eta baino behintzat den eman eta baita oso guztua, no? Ausart jokatu dezue? Bai, eske azkenen atzo ikusi genuen hilotzen lidera gelitu zala, da karreraen hasierako koltetan behai presio asko saltu jo, da gero ja azkenengo gekinotutan repetxo gorra jo eta bainatanik join deu, ondo molatu geha relebotan, da azken metan iritsi geha. Konfiantza emango dizun garaipena, imaginatzet, ez? Bai, azkenen hemen irabaztia ametsa da, zeba honek triston privilegia da azkenean, juveniliektako kalnarioko objektiboa da azkenean. Zorionak Iñaki disfrutatu pila bat. Bale, eskerrik asko.